Kaixo, Amaia naiz, Deierriko baiaran kokatua dagoen Zabal herrikoa. Ez da herri oso famatua, baina bai interesgarria han egiten dudana. Diseinatzailea naiz, hori etzen duten espero, Baduela 5 urte nire aitarekin batera Baku Barrikupel proiektua sortu genuen. Diseinua, artisautza eta berrerabilpena 50 biztanleko herri txiki batean. Beraz, honen harira aurten Nafarroako beste herri txikietako proiektuak ezagutzera animatu naiz. Herrietan ere ekintza asko gertatzen ari direlako, eta horrela erakutsiko dizuegu bizi berriren denboraldi honetan. Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Ezagutzen alduzue Arbizuko ekokanpina? Hemen, Urbasat-Handiaren mendilerroen magalean eta Beriain tontorraren parean, daukagu kanpin hau non sustatzen diren energia berriztagarriak, bioeraikuntza eta jasangarritasuna. Gehiago jakin nahi baduzue, etorri zaitezte nirekin. Egunon! Egunon! Zu altzara, Mantxoni. Bai, zu, Amaia? Amaia naiz, bai. Askotarako. Zea, esan didate hemen kanpin honetan diseinua oso ongi egin duzuela, eta ni diseinatzailea naiz, hasi que gustatuko litzaidake, pixka bat gehiago jakitea. Fama politia. Bai. Erakutsiko aldi guztua guztia. Gozen. Gure sarrera. Ta berriz hasiko naiz. Nire izena da Jesus Mari Reparaz, baina mundu guztiak ezagutzen hau Mantxoni bezala. Dela nire heititxean izena. Eta hemen zengat sartu ginen hemen proiektu honetan, eta hemen ja 15 urte. Arbizuko ekokanpinean. Bai. Zergatik kanpin bat duela 15 urte? Lanbide desberdinetako jendea bildu ginen, beti kanpin zaleak ez izan arren oso hoi, baina beti kanpinaren munduan da pixka mugitakoak, eta ideia horrekin, baina zerbait diferentea egiteko hori ez. Beti izan dugu bildu ginen guztiok ere, ekologiarekin zerbait ez, bakoitza daramana, ez? Eta horrekin hasi ginen, eta idei hura lantzen fan, arkitektua de bildu ginen, gure ideiekin bat egiten zuena, dela Iñaki Urkia, bera Tafaiarra. Ezagutzen dut, bai. Bera Tafaiarra, baina omen bizi dena, Biguezalen bizi dena. Eta harrekin, eta gurearekin, hau ego. Eta zergatik hemen, ulertzen dut Arbizokak zaretelako, baino zergatik leku honetan? Sakana ezagutzen duenak, sakana sartzen da Iruñaldetik Irurzunen, Aizkorben sartzen da, eta da baiara ditxila, etortzen dena Lakuntza haino, eta hemen sortzen da Ergoienako baiara, Arbizuk muge jendu Ergoienagi, horko 3 herri joiki, Unenu, Dorrau eta Lizarragoak, eta hemen sortzen da halako eremu zabal bat. Autobiatik pasatzen zanin ez duzuna ikusten ere. Eta gero, berriro, etxarrira iritsit izten da. Eta oleixe dua, zior direño, atera bitartean, ez? Eta hau leku espektakularra da, zantzit da, zera Urbasako zirkuo edena, eta Beriain noski, hor daka hona, atzekaldien, leku egokila, eta gureak ostazitzaigun ere, lurrak ez dira gureak, dira alokairuan, eta orduan 10 naguse desberdin daude hemen, lurren nagusia direnak,
eta lotu genuen alokairu luze bat, urte askotarako, eta, bueno, baina lekuaren berezitasuna horregatik da. Sakanan, paseran ez da somatzen, hau dagoenik, omengo zelai hau dagoenik. Ni egon naiz pixkatola salseatzen, web horria, sareak eta dena, eta irakurri dut jartzen duzuen guztia, baina ikusi dut baloreak dituzula oso garbi. 4 baloretaz hitz egiten duzue, dela iraunkortasuna, bioeraikuntza, bioklimatikotasuna eta energia berriztagarriak. 4 balore hauek garbi zeuden lehenengo momentutik edo joan zarete lantzen 15 urte hauetan, edo nola landu dituzue? Hasieran bai garbi genituela, gero oike jorratzia eta lantzia, goste egin da, denak bere kostua duelako, noski, ez? Baina hasieratik hasita, lehen esan bezala, nahi ginen ematia bere zigarritasun bat, ez? Bereiztasun bat, kanpinari. Eta orduan, oik izan ziren jarri genituen 4 baldintzak bezala, ez? Gauzak egiteko orduan. Eta horretan, lehen komentatu dut, honek Iñaki Urkiak asko lagundu zigun, eta begiak ireki ere asko, zengatik biak mundu bortan ja bazakan esperientzia handia, eta nolabait begiak ireki ez, ikusteko ze aukera ginakan, zerbait egitekotan, egiteko baldintza horietan, ezta? Eta beti kontzientzia pixka bat izan dugu, ez gara talibanak ere ekologiarekin, baina bai izan dugula kontzientzia beti, ez? Lurraki eta gauza txikiekin handiak egiten dilera, ez? Hau da gure ekarpena, xumea, txikia, baina hori da. Eta nola hasten zarete, ez? Balore hauek edo zeinek dauka garrantzi gehiago, Lauraok daukate garrantzi berdina, batek izan du denboraldi batean garrantzi gehiago bestea baino, nola pixka jartzen da hori guztia martxan? Lehendabizi, eraikinak eta egiteko momentuan, hartzen dugu hori, erabaki hori, lastuaki edo agotzaaki, guk esaten du garbizun agotzaaki, eraikinek egiteko, ez? Horrek, guk ez ginuen ezagutzen mundu boi, baina hoi, behiak jarri ginuela zera bezala, ez? Lehendabiziko pausua bezala, ez? Eta horrek batia, energia berriztagarrien oire, ginen oso garbi hasieratik, ez? Dena batera ez ginen aurria eman, lehen da hazi eizerrotak, biomasa, eta gero azkenik plaka elektrikoak. Baina bi kontu hori epintzet, biokonstruzioa eta energia berriztagarriak. Eta gero bestea da, errespetuarena da, pixka bat, zuk adierazi nahi duzuna, onutza etortzen den jendia, ez? Irakurri dut ere bai, eta hau esango dut literalki, oso interesgarria iruditu zaielako. Ez dugu ahaztu behar, enpresaria garen aldetik, gure inguruarekiko erantzukizun soziala daukagula. Zuk uste duzu hau kontuan izatea, erantzukizun sozial hori kontuan izatea dela landa eremuko zerbait? Edo hemengoak zaretelako edo horrelako zerbait? Bi moduta, ez da, bat eta garrantzitsu bada guteko gu hizkuntza, ez, euskera, ez. Arbizu herri euskaldun beda, ez, gu gazi eginela, zen ia euneko eunean, ez. Gero, etorria kanpoko jendia, eta guai, ibilen ga horko 78, 80 artean, ez da. Eta guk horretan, kontu borreki, hizkuntza anaki adibidez, ez, nahi duen ez izetia, gu gainak egin omenutza jende azkeneago, kanpoko jende asko, ez dakit zer, ez? Baina hori kontutan izatea, ez? Hori guk kontutan izan dugu, ez? Eta gio,
hemen, guk azkeneako, da eraikuntzak eta dena aldeen kalte gutxienak egin, ez? Eta azkeneako dira plantazioak eta gauza naturalaki jo, ez? Sozialki, nik euskeran horri bintzet, balio ondila ematen diot. Zenbat pertsona hasi zineten hemen, eta zenbat zarete orain? 2007 aurkeztu genuen proiektua eta hoi aurkeztu genuen, hasi ginen 4 persona, egin juen bilegia batzuk, Iñaki Urkiak eta Dinamarka, ezagutzeko bioiraikuntzeko kontuak, eta han bizka bat lotu bodak hilelako asuntu hoi. Eta goztazakigun zabaltzia, 2 urte hila. Guk ireki genuen San Juan egunez 2011an. Eta gelditu ginen lautetik 2, baina bikotekin, 2 bikotekidekin, 4 laun. Eta gero, aparte langilek. Momentu bontan, udan izen dut jo hemen 30 laun lanien. Eta guai momentu bontan, egonenga, gutxi gora bera erdiak, 15, 16 laun lanien. Nahi dut pixka bat hitz egitea edo galdetuko dizut bioeraikuntzaren inguruan. Zer edo nola uste duzu zuek dela bioeraikuntza, edo nola ulertzen duzu zuek, eta nola eraman duzuen ere bai aurrera, ez? Nola egin dituzuen leku hauek guztiak, irakurri dut ere bai, defendatzen duzuela pixka bat autoeraikuntza, hori oso interesgarria iruditu zitzaidan ere bai, orduan pixka bat nola den hori, bioeraikuntza eta autoeraikuntza. Da, gauz natural bat, eta berak ere, gero, egiten duen ekarpena egunerokoen, hori gehitzen faten baza, ez da, beroan haitzen duzu hau. Ulertzen da, hoi. Integrala da, ez? Ez da bakarrik eraikuntza. Momentukoa da, gerora jaso behar duzuna. Horri esker jaso behar duzuna, ez? Eta biokonstruzioa, da, materiala omengo farduek, agotza lastuek, hemen guedia, esteierrik guedia. Mekar geni juen losarkoz dik, urantziatik, ez? Olen ginen, ez? Da, kilometro zero, egurra, da, materiala tratatu gabeko materiala da. Dena ezin da, baina gehiena behintzet, alduzun guzia, hola da, ez? Etxetako isolamendua, edo teiatukoa, eta da, kotoi reziklatua. Hainbat arropa botatzen dena, harrika botatzen dena, da hau hemen Logroño Beñon, hemen herri txiki betin, guain ez goatzen izena, hor reziklaten ditute material hori. Eta sortzen dute aislamendua, naturala. Ez dago beste tratamendurik ez zerena, ez? Eta horti, gozoi behera, beti ezin duzu ondoko zera aikartu, ez? Pixka bat begiratu, nondik ekartzeieken, beharrak ere asko da ikusteko hor, ez da? Baina, bueno, da, autokonplazientzia bat ere bai da, ez? Guk azkenean, hemen gauden eraikin hau, honez dazka, errueda dazka, zimentua dira erruedak, reziklatuak ere. Bigarren, erre behar dituzten erruedoiek, zimentuak haue dira. Baina ez duzu uste batzutan igual horrek ematen duela ere bai politagoa da, ez? Edo lortzen duzuna, hobeagoa da, zuk egiten baduzu edo zure burutik ateratzen diren ideia horiek, ez? Martxan jartzen badituzu, ez? Izan ginen ere, hemen Katalunien, lastuak eraikitzeko kurso batzuetan, Manresaren ondoan. Egon ginen da, han zeuden esperientziek, zeon mundu guziko jendia zion. Ameriketatik, italianuek, denetatik zion, ez da. Eta bakoitza bere esperientziak egindako lanengati, ez. Eta han ere ikes ginen pixket, gero lehendabiziko eraikina izan duzen harrerakoa, harrerakoa baino bekien ginen ura, goikoa, zengatik, gartu ginen, detaiek
faietzen zionek, gauza gutxiengatik, baina ongi gelditzen zina, baina lan gehiago ematen zionek, ezta? Eta orduan hori ere gu meritotan sartzen du, ezta? Ostia, mejoratzen agaitu, ez? Ardoa bezala, gure mejoratzen agaitu, gure lanetan. Esan duzu, zuek kurtsoak jaso dituzuela, ze hasieran esan duzun bezala, sartu zineten hemen ezer jakin gabe edo asko jakin gabe ez, baina orain hemen ere bai ematen dituzue kurtsoak zuek ez? Bueno, aspaldi ez du eman, baina emantio guk egin ditugun kursoak izan dira gui gero usteko hemen zera, ez? Adibidez, harreran da horno finlandesa, kursua egin nuen, guk jartzen ditugu materialak eta lekua, ekartzen dugu erakustalea, zela kasu hortan adibidez danesa zen, arkitekto danes bat, eta kursua apuntetu ziren 15 lagun, eta kursoan, praktika bezala, egin zuten, geho ikusko dugu, horno finlandeso, ez da? Eta hori gelditu zen guguteko, ura eroekin bihotzeko. Geho bestia dakau, han Arizonako beste artista batek emandako kurso batean, egin duen labia, labe lurra eta agutzesko labe bat. Ni gogoa ditut hori guztia ikusteko, Bueno, ikusko. emango dugu bueltatxo bat igual kanpinetik, ez? Normalean, kanpinetan, udaran etortzen gara eta ura eta piztina eta gauza horiek normala dira kanpinetan, baina hemen ez daukagu piztina bat, daukagu laku bat. Hori, ekologian mundu horri eta gauza naturalei lotuta, pentsatu ginen, hemen honek dauka desnibel bat, kanpin honek, beraka, eta ur guziak, bidetan sortzen diren ur guziak, bukatzen dut hemen, ez? Hau eurian utza da, ezta? Euri ura da. Eta hortako, gu proiektu izan da beti fitxakien inguru, da lokalizatu ginen naturista aleman bat, personaje berezi bat. Dietmar du izena, bai. Eta oraindik ere etortzen da, bera etortzen da, bere kapritxoz da mantenimendua egiten du, garbitzen dut, hola. Eta esan genion gure idea zein zen, egitea omen Iñaki Urkiaren laguntzaz, hori ere, kanpineko bioz bat egiteko bezala, ez? Eta gustatu zitzaion, berari, ideia ere, eta sortu zen omen, eskatu zuen pala bat, pala handi bat, bolbo bat alkilatu genion, atera zuen lurra, esan zuen, ostias, hau da, material bat aproposa, estankeidea sortzeko, ez? Ezan, omen dago, tufa asko dago, arzilla edo nola derderaz, tufa asko dago, eta konpaktatu zuen makinarekin, hasi zen betetzen, han sortu zuen planta eremu bat, han daude nenufarrak eta planta flor de loto eta holako plantak, eta sobrantearekin sortu zuenan, hori ja bere ideei izan zen, sortu zuenan biotopo bat. Nun da, ura dago, jendea ez da ibiltzenan, animaliak, hemengo animali, uretako animaliak berreskuratzeko ideiarekin, ez? Sortu zuen biotopoa, ez? Eta gero gure asmoa zen, jendeak, igeri egitea, toi dena, beha Napar gobernuak izginen konpondu, etzen posible izan du, eta orduen egin genuen hor, piztina txiki bat gatzarekin, eta kloroa berrien gatzarekin. Eta orduan orain dago, ibiltzeko txalupeki, eta, rekreo. Eta da pixa bat, kanpinaren
erdialdea Bai, edo... bai, hau da, kanpinaren bihotza hau da azkenean, omendako biltzen da jende guztia, pues, eguzki hartzen, txalupeki jolasien, gurasoak umekin, da, hau da, iruzki hartzeko, arean ere bai. Arbizuko ondartza txikia. Ez da beharrezkoa, ez? Meditarran eran jutera ondartza izateko hemen. Bueno, eta lakuaren parean, beste aldean, igual hau modernoagoa edo errotak ditugu, baina bai kuriosoa. Hor dauzka bai zerrotak. Hoi dia, hoi kasiratik hasita dauzkau, bat geldi dakau bai, aberiatuta dagoelako. Eta hoiki sortzen duguna da, kanpineko gaueko argiteri guztia. Akumulatzen dugu hor bateria batzutan, eta gauez ustutzen dira. Hemengo kanpineko kaleko argi guztiak, haizeak sortutako argindarrarekin daude martxan gobien, ezta? Eta halaber, balio du, zerbait gertatuko balitzeke, emergentzia moduan ere, argi hauek ez dira itzaltzen. Balio, korte bat, suministro korte bat, lo que sea, hau da independiente, eta orduan, haizerrotaki, daka hau gaueko argitea ikusi hoi. Eta hemen haizelekua da, eta normalean, ez da falta, ez? Hoi da. Horrez gain, beste argindar, lortzeko beste motaren bat? Zera plaka solarra jarri ginen orain dela 5 urte, 72 kilobatioko plantatxo bat hor, eta hori egia da gozada dela. Ikuste, bai, pantailan ikusten duzu, nola ari zaren zure horniura guztia horrekin hornitzen, da, la hostia, da, gozada. Ikustea bakarrik. Hor ikusten da, omen ez da ikusten, badakizu horrela dela, baina pantailan ikusten dut, eta, hostia, bera, oso politia da. Eta, halaber, hostia, berriztagarria, ez? Ez dugu erabiltzen ez dakit nundi sortutako argindarra, ez? Bertan sortutakoa eta naturala. Autoeraikuntza eta autoenergia ere bai, ez? Bai. Hortik jo behar da, Hori garbi dago, nik behintzat oso garbi dut. Hortik joan behar dela etorkizuna eta egiten dugu guzia gauz txikiak izan arren, zuk egin duzu pixka bat, ni beste pixka bat, eta bestea beste pixka bat, eta horrekin gauzea handitzen da, ez, eta gorpuzten da, ez. Nire ustez ideia hori izan behar dela. Ba, esan duzu, ez dago haizea ez da falta hemen, ni hotzutan nago, así que igual barrura joango gara eta ikusiko dugu horre ze historia kontatzen diguzun. Zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, gutxi behar izan dugu azteko. Bueno, hemen goxo, zaude, goxoago. Epelo. Bai. Baina nola berotzen zuen leku hau? Hau, oraindik ere ez dugu zurik egin, eurten. Ez dugu zurik egin. Lehen lastuan, agotzan buruz hitz egin du, eraikin hau ere agotzarekin dago, eta hemen dauzkagu oraindik 26 grado, eta guk ez dugu zurik piztu oraindik. Hau, udan jasotako beroarekin gaude oraindik. Egia da, Inteligentia zaten bere. Egia da, Eta, bueno, oztutzen denien, hemen daka hau da gure hemengo berogailua, ikusten duzu ze altura dakan, eta ze metro montona, eta honekin berotzen dugu hau dena. Egunean zu bat bakarra, hau bete, hau egurrez bete, goreño, sartzen dira gutxi gora bera 5 kilo, eta piztutzen dugu zua goitik. Hau ere ikasi genuen han goian. Eskandinavian, Dinamarkan ikasi genuen. Zua goitik pizten da. Eta zua hasten da goitik behera. Bekua joaten dira bihotzen da, beraka. Eta
egiten du pirolisi sistema bat. Erretzen du egurra eta erretzen du konbustioan sortutako gasak ere. Orduan, hau jartzen da 800 gradotara igual. Eta hemen, hau labia da, hau ez dailek erabili, zengatik 200 grado edo hartzen du. Ez dailek erabili. Inkontrolablea da, zerbait egiteko. Eta bueno, hau masa termika guztia bihotzen da, honez azka 3 tonela da, masakoti honek. Hau bihotzen da subua buketzen denien, tximinia ateratzen da azpitik, gora, tirura itxi, eta hemengo tiruek itxi, eta ja berotasun guztiak gelditzen da omen. Eta hau hasten da beroa lasatzen. Vale. Ez dauka ez ventilaziorik eta ez zerrez. Bera hasten da beroa lasatzen. Osea, hemendik ateratzen den beroarekin, berotzen da leku guztia. Eta hau oso txeinatik kanpoen, egunero zu bat egin da, negu gorrian hau mantentzen duzu 22-25 gradotara, lokal guztia. Eta nork egin du hau? Gut artean, hau etortzen danes bat, arkitekto danes bat, eta aprobetxatuko nipuen kurso bat egiteko. Orduan, egon duzien 15-16 persona ikasten olako labiek egiten, eta guteko gelditu zen, hau, jarri genuen materiala eta lekua. Eta ikasleak ordaindutuarekin, ordaindu genion danesari. Eta hau gelditu zen guteko, hemen. Eta aztatu behia ongi gaina. Eta nola sortzen da erlazio hori munduko jendearekin? Zeba bukatzen du hemen beste Europako pertsonaje hori guztiak? Hasieran, lau bazkidetako batek ezagutzen zuen Dinamarkan jende bat, Iñaki Urkiari planteatu genion, arkitektuari, eta hartu genuen abioi bat, eta joan ginen Anutza. Eta han ezagatu ginen kooperatiba bat, dela Logic, kooperatiba egiten dute denetarik, eraikuntzan. Da integrala, kooperatiba da integrala, 50-60 personako kooperatiba bat. Eta handik hasten dira sortzen kontaktuek. Eta oraindik momentuetan bihaiki harremana dakau, de hecho, omen itxea ateen zuen, guri ezagutu ondoren, esan zuten, hostias, etorri ziren, da lekua politia da, eta itxea ateen zuen. Daukagu etxetan ez bat hemen, kanpinean, eta etortzen dira beraek, kooperatibako bazkide guztiek, dakile eskubidea etortzeko, Onutza. Lagundu izan digute alde guztietatik. Nola lana, nola dirua, denetik lagundu izan digute. Ba, bueno, ez dakit. Ni ez naiz hemen egon inoiz, gaur lehenengo eguna, baina nik uste dut hemendik aurrera pasatuko naizela noizbehinka bisitatxo bat egitera. Bueno, hemen izango gara. Leku oso kurioso, oso interesgarri eta... Ongi etorri izan za. Mi esker. Ez dizut inoiz esan, nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan. Nola itotzen naizen, nire kontra zanetan, isiltasunetan.